Berrien atalasteko momentua sarean zehar honetan, eta beti bezala programa guztietan bezala, berriak komentatzeko, daukagu, analista paregabea, betikoa da, baina, gustatzen zaitu, noizbinka esatea, topatu ditugun artean, oberena dena, bakarrik bat topatu genuen. En fin, por Hermosa, arratsaldeon, ze moduz? Ai, eskerrik asko, Inigo, arratsaldeon. Ze moduz, aurkezpenak zu baita ere egiterakoan esen un froga asko egin. Ez ni kontratatzerakoan, ez da zure aurkezpenetan nola egiteko frogatzerakoan. Esan aldizut, aurkezpen honen satia, ez daukala gidoiko ez da lerro bat ere ez. Osea, dena improvisatu dut. Ezinezkoa da, hori. Egia. Sineste zina, hobeto esan da. Ezinezkoa eta sineste zina. Biak. Ez. En fin, ezinezkoa eta sineste zin bezala, aste honetan ja martxoa asita, topatzea Mobile World Congress ospatu dela, eta gero eta mobile gutxiago dauela Mobile World Congress barruan. En fin, bizkat betikoa, ez? Gero eta berrikuntza gutxiago eta gero eta errepikapen gehiago. Markak mantendu behar dira, baina batez ere egia esan da, orain eta gutxiago dauzkagu horrelako ja ekitaldiak, eta gero eta gutxiago, eta noski, ekitaldi bat mantentzen bada, nire ustez markak egingo dute pizka bat popurri, hau da, mobile aitzakia erabiliz, aurkeztuko dugu pizka bat gure proiektu guztiak urrengo 3 hilabeterako, zeren eta ez dago beste ekitaldirik ja egiteko, ez? Zer geratzen zaigu, CESA izan genuen urtarrilan, eta hortik aurrera, niko goratzen dut, dela 6 urte, beste hainbat ekitaldi zeudela uda gertu arte, baina kasu honetan, ez daki zer gehiago geratzen zen, Berlin ere zen ospatzen beste ekitaldi bat, eta uste du komentatzen genuela. Baina ez dut bere izena gogoratzen. Zebit, adibidez, baitu. Ez dugu ja hainbeste atentziorik deitzen, gainera, hau da, naiz eta aurkeztu mugikorrak eta ez diren beste gauzak eta teknologiak eta softwarea eta nola ez adimen artifiziala, gaztelera uste dut deitzen dela ni sin pena ni gloria, pena eta gloria gabeko ekitaldi bat bezala ja geratzen da. Hau da, ospatu da, okei. Bueno, Zebit bukatu zen 2018an, por cierto. Horrela aipatzearen. En fin, Mobile World Congressaren barruan aurten, gauza batzuk ikusi ditugu horrela izendatzeko edo aipatzeko, egia esan da, azoka hauetan betikoa, ez? Bezperan aurkezten da, azokan zehar prentzak batez ere ikusiko duena, haien artean, adibidez, adimen artifiziala dukaten mugikorrak, batez ere Samsung hori aurkeztu zuen, ja kalean dauzkan S24 mugikorretan, baita Honor eta Xiaomi, erabilera konkretuki ez dute komunikabideetan aipatu edo bereziki kontatu, orduan, batez ere, hori, argazkietan eta bar. Googleek ere egiten ari duena bere mugikorrekin, orduan, arlo horretan, berriz aurkeztu dute, baina aipatzeko ez gehiegi. Ez. Momentu honetan, ni ustez leku guztietan ikusten ari gara adimen artifiziala, eta ja ez dakizen bat alditan frogatu dudan kotxea, beitu. Hori buruz gero ditu. Jarri didazula momentu honetan pantalla handian. Adimen artifiziali buruz bakarrik aipatzea, beste enpresaia handiak, adibidez Google bere Gemini bertzioa aurkeztu du, eta jadanik zure mugikorrean jarri alduzu, eta zure asistente virtuala kendu, hau da, Google Assistant kendu, eta hori jarri, eta Microsoft Copiloten dauka plana berdina, orduan, Samsung beste bat, bere mugikorrekin, eta ez dakiz zer egingo du, gutxienez, baina hor zerbait egin behar du. Kotxeari buruz hitz egin duzu, kotxe honi buruz,
hor. Kotxe horri buruz dela Xiaomiren auto berria, ez genuen espero konkretuki Xiaomi auto berri bat aurkeztea, baino badakigu baita Xiaomi dela produktu guztiak egiten dituen marka enpresa oraindik ez daukat argi enpresa bakarra badiren edo Philips bezala enpresa askok bere izenean egiten baduten produktuak. Dena den, hau da Xiaomi SU6 autoelektrikoa dena, Alpinen kolore oso similarra erabiltzen dute, ez daki konkretuki zergatik, eta Txinako merkaturako izango da. Turquesa, ez? Bai, osea, quiero decir, aurdin hori, batez ere, hori, Alpin marka frantsesak erabiltzen du. Bai. Baina diseinua baita ere irudi berdina susmatzen duela. Bai, hori, kirol estiloko auto bat izango dela. Teslarekin alderatuz ez dago hainbeste agian kolore txuriarekin Tesla batekin konparatuko genuke. Bai, hori da Xiaomiko autoa. Dena den, orkestu dute Mobile World Congressean Txinarako bakarrik izango den auto bat, Momentus. Bai, hori da. Txinan noski beti hasten dira eta gainera Xiaomik egiten dituen pillo porrot handi daukan proiektuak, batzuk bakarrik Txinan hasten dira eta hor ikusten dute froga banko bat bezala ea zer moduz juten den eta hortik aurrera arrakasta badoka agian ateratzen dute merkatu globalera. Baita ere ikusi ditugu gainera bi espairu enpresetan, konkretuki Samsung eta Honorren hauek direnak osasun eraztunak, Samsung ja baseukan bere proiektua oso aurreratuta eta Honor baita aurkeztu ditu, baina egia da Samsungeko dela Galaxy nola ditzen da, Galaxy Ring zentzua dauka. Momentuz uste dut ez dauela salmentan, ez dute hau oraindik kaleratu. Ideia imaginatzen du da egiten dutela pultsera baten funtzio berberak, baina eraztun motakoa. Nahiagotzen baduzu eraztun bat eramatea eta pultsera batez, ondo. Egia da beste marka batzuk adibidez Xiaomi ja bere erastura dituela eta kaleratu dute eta AliExpressen dau por 50 euros. Baitu. Orduan, agian Samsungeko hori erastuna ez duzue erosi behar. Bai. Sin más, horri buruz egia esan da, ez gehiago. Energizer baita bere mugikorra aurkeztu du, Energizer ja klasiko bat da, duela hiru urte aurkeztu zuela bere lehenengo mugikorra nahiko trontxoa zena bateria askorekin, eta nahizuinka bertso berri bat egiten dute horri buruz, kasu honetan ortengo 28.000 miliamperio, hau da, argi esan da, 28.000 miliamperio, claro, es que 28.000 ez badute esaten, ez dirudi hain handi den bateria, baina 28 miliamperio da 28 amperio da kristongo bateria. Gero esango dut ez dagoela inbertsioa adreilutan. Energizerrek badauka. Agian pizkat garestitxoa izango den adreilua, ez? Baina, hortaz aparte, en fin, ikusi dugu beste kasu batzutan, bateria asko dauzkaten mugikorrak horrelako enpresa txinatarrekoak eta nahiko loditxoak direnak, hori ez da... Baina, pizka bat dei atentzio bat da, eta kasu honetan, pizka bat marketing bezala, badakigu guztiok Energizer dela energetiko konpainia bat, ez mugikorrak egiten dituena. Pilak egiten dituzte. Orduan, normala da, mugikor batean, beren gauza garrantzitsua, pila ez izatea, baizik eta bateria edo zenbat irauntzen duen bere energia bakarra. Baita ere ikusi dugu, gainera irudia merezi duena, Motorola, kaso hau da Motorolakoa baita ere Samsung bere bertsioa aurkeztu du, eskumuturreko mugikorrak
kontzeptu bezala aurkeztu dute. Atxe dau, basikoki, pantalla tolesgarria daukan mugikorra, baino kasu honetan pentsatuta dago, hori eskumuturrean jartzeko, mugikorra eskumuturrean tolesteko eta hor eramateko pentsatuta dago. Claro, hau faioa dauka, eta gainera irudian... Bat bakarrik? Bueno, bat baino gehiago. Gaiuaren pisua, forma eta bar... Baina horretaz aparte ikusten duzue irudian argi alde bat edo sati bat tolesten dela, baina goiko eta behiko parteak ez direla tolesten. Orduan, azkenean irudian ikusten da, baina bueno, nik goitera egiten dut. Horrelako efektua egiten du, non alde hau, goiko aldea, geratzen da rigido eta, en fin... U bat bezala ez da geratzen, ez? U bat bezala. U bat bezala geratzen da, orduan, erosotasuna, kasuenetan, ni ez dut oso argi ikusten. Ez beste, ez. Ez ikusi dugu, zenbat aldiz ikusi dugu Inigo azkenengo urtean, ekitaldi batean agertzen da sistema teknologiko berritzaile bat, eta hori urte bat pasata gero ja ez du inor gogoratzen. Zenbat, joku bat egiteko nahiko eredu dauzkagu. Ziur baietz. Joku bat egitea nahi duzu? Venga. Horrela improvisatuta, ez dugu ezer prestatu, baina egingo dugu 1, 2, 3, urrengo gai honekin, itxoin momentutxo bat, a ber, non daukada musika. 25 punturen truke, Borja, berrikuntza teknologikoak telefono mugikorretan arrakasta izan ez dituztenak. Bat bihiru, erantzun berriro. Telefono zuntxiezina ora, arri bezala bota alzenuena paret baten kontra, eta pareta apurtzen zen. Telefono zuntxiezina, ondo? Vale. Tinta elektronikoa zeukaten mugikorrak, beste aldetik. Hau da, zuk itxaltzen zenuen mugikorra, eta beste aldetik tinta elektronikoarekin jarraitzen zenuen ikusten. Tinta elektronikoa beste aldetik zeukaten mugikorrak. Applen 3D Touch, gogoratzen duz hori egiten zenuen indarra, hor botoia sakatzerakoan, eta menutxo bat agertzen zen alde batean. Applen 3D Touch. Vale, bueno, mugikor tolesgarriak, hor geratzen dira merkatuan, baina nik ez dut inor ezagutzen erosten duela Motorola edo Samsungen Flex hoiek. Eta bukatu zai denbora, ja! Bai, bora bukatu zaizu. Uste dut oraindik geratzen zirela gehiago. Dena den, 3 erantzun zuzen izan dira, 25 puntu bakoitza, 3, eman dut? Ez, 3. 3D Touch? Laugarrena mugikor tolesgarriena. Horregatik ez, geratu naiz. Zalantzan geratzen da kontu bat dela eta ni ikusi dituarako pertsona batzuk mugikor tolesgarria dauzkatenak. Orduan, hor, ezin dizut puntua eman, beraz, 75 puntu eramaten dituzu etxera. Aukera gehiago neuzkan. Osondo. En fin, Mobile World Congressai buruz gehiago hitz egitea nahi duzu, eta edo nekin nahiko. Bueno, zer gehiago aurkeztu da Mobile World Congressean? Bueno, bere garaian komentatu genuen Humane AI gaiu horri buruz, realitate handitua erabiltzen zuena hormetan eta zure aurrean jartzeko gauzak. Eta aurkeztu dute produktu definitiboa? Bueno, produktu definitiboa ez. Erakutsi dute prototipo bat. Eta baina hori esen aurkeztu dela urte terdi gutxien ez, edo noiz kontatu genuen programa honetan. Bai, publikora aurkeztu dute fisikoki eta, bueno, bai. Uste nuen ja hori salmentan zegoela, eta ja, edo gutxienez, salmentako prozesu hasieran, baina jendea ja erosi alzuela. Kickstarter batean geratu da? Uste dut ez, hau, a ber, ikusiko dut. Main AI pin deitzen dena. Bai, AI pin, bai, hori komentatu genuen programa batean, ze programa komentatu genuen? Bai, azaroan. Azaroan komentatu genuen, eta bai... Jabete eta gehiago... Uste dut ez dagoela salmentan momentuz, Bueno... A ver... ez dagoela salmentan. Dena den, iruzkinak eta bueno, review batzuk egon dira
asokan, baino guia esan da ez dute ezer konkretuki horrela ondo doala komentatzen, orduan. Inigo sintonia berri bat behar dugu. Zein? Gauzak hiltzen ditugu momentuetan, hau da, behar dugu sintonia bat, ez daki zer hil dela esateko. Ez dakit Arias Navarro bezala horretarako ez duzu behar sintonia, bakarrik soinua kendu eta ez daki zer hil da, baina ez dakit nola musika militarra egiten tan eta martxa funebre edo horrelako zerbait. Pelikula hori non agertzen zen neska bat labana batek hartzen zuena Scream? Psycho. Psycho? Bai, psikosis. Psikosis. Bai. Baina hori dira violinaren doinuak. Violinaren doinuak. Kuin. Baina hori jarriko duzu sintonia bezala. Ez que aproposena, a ver, zerbait hiltzeko aproposena izango litzateke, ez? Bueno. Ez duzu uste? Bai, baina hiltzeko zorian badago ezain beste. Bueno, a ver, txiko, ez dakit. Zerbait hil behar badugu. Hau da pelikularen zati. Bai. Beretazkoa, Jarri. En fin. Alduzun zatia. Bueno, kasu honetan, ez dakit. Hiltzeko zorian dago. Hiltzeko zorian dago? Bai. Bueno. En fin. Aurkeztu dira ere helikopteroak, autogaleriak, robotxakurrak, humanoideak. Uste dut ja bukatu dezakegula berri honekin, eskerrik asko Inigo. Venga. En fin, zentzugabe diren gauzak komentatzen jarraitzeko, Twitterri buruz itengo dugu sintoniari gabe. Sintoniari gabe, Borja, sintonia barkatu, baina sintonia hori erretiratu dugu. Ez. Osa, beste gauza hil behar da hemen? Ez dugu gehiago erabiliko sintonia? Ez. Ze kostatzen zaizu? Bueno, sintonia hori ez dugu erabiliko, baina egia da bere bertsio originala hemendik topatu dut ez dakin non dagoen. Baina zergatik ez sortxibiteko bertsioa? Bueno, ez da sortxibiteko bertsioa da. Barkatu, imaginatzen duen sortxibiteko bertsioa, ez da, bertsio mexikarra. Zuk esan zenuen zela versio mexikarra. Ez dakit zergatik esan nuen hori. Baina bai, sintonia hau zen. Trompetak zirela eta hori. Izenburu gabe den atal honetan Tximinoak esan du. Ez dizut gehiago jarriko sintonia. Osea, ya esaten dizut. Bueno. Hau da, azken aldia. Hau hilda dago eta ez da bueltatuko. Ema gauza hilko ditugu gaur. Asko. En fin, Twitter buruz hitz egiten X edo Twitter deitu nahi duzuen bezala duela gutxi deiak eta bideo deiak egiteko gaitasuna aktibatu du mezu zuzenen barruan. Kontua da, gehikuntza hori defektuz aktibatuta datorrela, eta funtzio honet, hau, erabiltzerakoan, deian dauden erabiltzaileen IP helbideak erakusten direla. Ondo Twitter. Ezaugarri hau kendu nahi baduzu edo aldatu nahi baduzu pribautasuna eta segurtasuna menu barruan hor dago guztiz kentzeko edo esartzeko bakarrik zuen lagunak biak jarraitzen dituzuen akontuak bakarrik egiteko aukera izateko. Beitu zer egingo dugan. A ber. Kaixo, Europako Komisioa, bai, Europako Komisioa, izun bat gehiago jarri nahi diozue Twitterri, Elon Musk uste dut ja nahi duela gehiago ordaintzea, bai? Vale, zergatik ez? Ez du funtzionatu txiste. Kaidazu, baina ez du... Ez, en fin... Ni deitzen dut, ni neu deitzen dut. Baina... Imaginatzen duzu Europako Komisioko telefono erreala, zeurreneko webgunean dagoena, telefono errealara deitzea eta esatea Mercedes Harrison bat tipo hauei.
Bilatuko du Googleen, agian badago. Hori izango zen... Nola, aurkeztu txiste ona. salaketa bat, Europar batasuna. Ojo! Europako komisioa, hemen dago, a ber. En fin. Jakingo dute, Bai, ziurrenik... Agian ez dago telefono bat, baina dago formulario bat. Bueno, en fin. Kontua zin da kasu honekin eta zergatik salatzearen kontua. Alde batetik ezaugarri hori aktibatzea guztientzat izan leikelako spam deiak jasotzeko formula oso erraza. Gehiagi. Eta bestetik ziurrenik IP helbideak argi jartzea hortik pizkat konprometituta izan daitekela. Kasu gehienetan erasotzaile batek ezin du ezer egin IP helbide hoiekin, baino beste kasu batzutan bai. Orduan, ez da mugimendurik inteligenteena egia esan da. Ariketa hau kofinantzatuta dago fondo Europarrekin. Elon ordaintzen du. Bueno, Europar Batasunari buruz itzengo dugunez, uste dut aproposa dela momentu honetan, behar dugun sintonia jartzea eta, en fin, behar diren gauzak, behar diren bezala egitea. Orduan, diruari buruz itzengo dugu, konkretuki transferentziai buruz, baino Europar Batasunari buruz itzengo dugu ere. Europar Batasunaren berria. Sarean zehar. Kasu honetan diruari buruz itzengo dugu Europako araudi berriak ezarri duenez, Europak Batasuneko banku eta ordainketa hornitzaile guztiek 10 segundutan baino gutxiagotan ordaindu behar dutela egiten diren transferentziak, diru mugimenduak. Horrek esan nahi du transferentziak berehala prozesatu beharko direla, eguna edo ordua kontuan hartu gabe, eta dirua gehienez ere 10 segundotan epean iritsiko saiola ordaindunari, bai estatu mailan, bai Europar Batasuneko herrialde kideen artean. Gainera, transferentzia horien prezioak ezin izango dira transferentzia konbentzional batenak baino handiagoak izan, eta horrek Europa munduko lider bihurtzen du horrelako zerbitzuetan. Ni hori ez nuke esango, baina hori beste kontua da. Hau da, adibidez, nire kasuan ikusten dudala transferentzia bat egiterakoan puntual, 0 euro, inmediata, 1,25. Hemendik aurrera, hilabete batzutan, izango da puntual, 0 euros, inmediata. Puntual ja dela inmediata, ordaun. Agingo da, agian izango da puntual 1,25, eta ja. No, ziurrenik, ja, ni honen movida ikusten ari dut, zein izango den koska, entitate gehienek ez dute kobratzen komisioak, transferentziak egiteko, baina haien prezio tauletan badauzkate komisioak. Eta esaten ez dute kobratzen, depende zebe zero zaren. Ahí está. Normalean esaten dute haiek komisioiek dauzkatela. Eta Kutxabankeko ez esan, zeren ja... Bueno, hori... Bueno, ez dugu babeslerik izango... Ez dut espero. En fin, kontua da, hori, dauzkatela registratuta haien komisioak, baino ez diote kobratzen bezero konkretu batzuei, adibidez, nire kasuan, nomina bat daukadanez entitate horretan. Orduan, ziurrenik, hau hildo beretik joango da, eta esango dute, claro, inmediata bada, en fin, komisioa kobratuko dizut. Europak esan duelako, ez dut ezer inventatu. Bueno, guztiok egin beharko dute, zeren, eta azkenean zerbitzu hori berberak emango dute banku guztiak, orduan kobratzen ez duena,
eramaten gehiago ditu. izango ditu. Bezeroak. Bueno, Ziurrenik. hor dago alde ona, gutxienez. Claro, beste partetik, Espainian hau aldaketa ez da izan behar bizum daukagulako. Eta bizum orain arte dela baita ere bankuek promozionatu nahi dutelako bizum orain arte doainik da. Bai. Aukera dago bizum doainik ez izatea, Aukera Ojo, dago. kuidau. Orduan, espero dugu hori ez baita ere gertatzen. bizun bakarrik erabiltzen da pertsonen artean eta ez enpresen artean, orduan hori ikusiko dugu nola konpontzen den enpresaren arloan. Bueno, baina noski nahiko kompetitiboa izan alda enpresa bat bere transferentziak modu askar batean egin alba dezake. Bai. En fin, hau batez ere izango da onura beste herrialde batzutan, eta gure kasuan onura izango da transferentziak egiteko momentuan eskartasun hori izateko, komisioen kontua ezin dizuet bermatu, baina hori izango da koska batez ere beste herrialde batzutan. En fin, Borja, titulonera ja sartzea nahi duzu, beste berri bat kontatzea nahi duzu, uste dut, bueno, ez dakit zenbat denbora geratzen zaigun, ja komentatzeko, geratzen zaigun berriak ez dira bueno, gehiago ez que geratzen zaigun bakarra da gobernuak sepi bi egingo duela, hau da beste enpresa bat egingo duela inbertsio teknologikoentzako, eta ziurrenik telefonikan izango duten zatitxoa, 10% hori komentatzen zena, kasu honetan bideratuko dutela eraldaketa teknologikorako Espainiako sozietatean. Oso ondo eskerrik asko. Oso ondo eskerrik asko, bai. Ondo eskerrik asko, ezta? Eta hau guztia komentatuta, titulol. Titulol. Titulol sintonia pizkat moztuta izan du, baina ez daukagu arazorik. Titulol honetan, Borjak bakarrik gauza bakarra esan dit. Duela asko erabiltzen ez dugun sintonia bat behar dugu. Ez du ezer gehiago esan. Orduan, ez dakit nondik joango den, ni hemen dauzkadan sintoniak bera badaki zeintzuk diren, Europar Batasuna nekoaia erabili duguna, tximinoak esan du, ja hilda egon behar zena, baina bueno, Komediaren Kluba, Go West, Euskal Telekoa eta Alejandro. Orduan, hauek ez badira, ni ja ez daukat ezer gehiago prestatu. Beitu, titulol honen protagonista Alejandro da. Alejandro nor? Alejandra. Nor? Alejandra. Baina Amazonekoa? Bai. Orduan jarri dezaket hau? Bai. Pizkan duzetxo hau utzi dute. Aprobetxatzeko duela asko enuela jartzen. Deitu Inigo, Amerikako estatu batuetan literal hartu dute esaldi hau. Badakizu zergatik? Zin esaldi. Don't call my name Alejandro? Bai. Bai. Baina zergatik, a ver, ez dute beitu, mendearen lehen 15 urteetan zehar, Alejandra, esango dut ingelesez, Alexa, vale. Izena, izan zen urtean 4.000 eta 5.000 neska estatu batuar artean jaso zuen izena. 2015ean Amazon atu zuen lehen eko kaleratu zuen urtean 2014an iragarri zen, 6.000 neskatik gora izan zituen eta 2006an bakarrik lortu zuen hori, baina hortik aurrera etengabe jaitsi da. 6.000, 5.000, 4.000, 3.000, 2.000 eta dagoeneko 2 urte dira mailatik bera. 2022 azken urtea argitaratutako datuekin, Alejandra izeneko 574 neskato jaio ziren 2015ean, baino ia 180 gutxiago. Hau da, jendea ez dio ja Amerikako estatu batuetan bere alabei izen hau jartzen. Barkatu. Buskatu dute izena. Barkatu. Leidiga alde batera utziko dugu esateko eta pizkat erreflexio bat egiteko. Esaten didazu Alejandra izena berak aioatea eta ez dela erabiltzen berri bat izan dela. Bai. Vale. Berri hau egingo dugu
askoz hobeto ineren datuekin eta Lady Gagarekin baita hor atzean. Hori Espainian ez du balio, Espainian ez da hori, ez da izen hori jartzen. A ver. Agian bai, agian igo da izena orain. Esperimentua zuzenean egingo dira. Bueno. Eta pones esperimentua zuzenean egin dugu ineko webgunean. Ojo, gaur egun daude 576 neska Alexa deitzen direnak eta 45 gizon. Aha. 45 gizon hauek daukate 50 urte erdira. Eta emakumeak 12,4 urte media. Bai. Urte media dira oso gaztetxoak direnak. Batez eta ere... gehiengoak Gironan gutxiengoak. Batez ere gehiengoa Gironan. Gironan. Bueno, bai. Agian katalanarrek... Milako 0,07. Milako, Bai, baina, bueno. Estatistika hartuta... Alejandra, bilatzen badugu, Alejandra, ja, izango dira askoz gehiago. Obviamente. Baina... baitu ze desberdintasuna. Alejandra bezala bakarriko emakumeak agertzen dira. Bai. Azke, agian katalanen Alexa izan daiteke gizonezko bat, edo... Bueno, kostumbres jartzen duten. Idearik ez. Alejandra gehien dauzkan provintzia da Guadalajara. Madrid, bueno, hor dago, bai. 3,43. Oso ondo, hau berri bat bada, eske, kasetaritza hil zaigu. Bueno, si yo te contara. Mexikon matrikulena nola doa. Ikusten dudan bakoitzean, eske ja... Nazka ematen dizu. Bai, guztiz. Badakit. En fin, onaino berrien atala Borja, pizkatatzen hartzen utxiko dizugu urrengo programar arte. Eskerrik asko Inigo eta entzule guztioi urrengo programar arte.